Eluiar fundazioak eskuntzan, teknologia berriek duten garrantziari buruzko ekitaldi bat antolatu du. Honi aziera, eskuntza unibertsitate eta ikerketa zailburuak emundio. Isabel Zelak telefono mugikorrek dituzten aukerak eskuntza tresna gisa azpimarratu ditu. Aurretikoak ukatu edo ezabatu gabe, baina baliabide berriei etekin osoa atereaz. Eskuntza kontuetan beti egiten dugun bezala aldi berean zuurtziaz eta ausar, ausardiaz jokatuz. Diskurtzaren ostean, Zela Eluier Fundazioak usurbilen Gipuzkoan duen zentrora bizita bat egin du.